Gorkaren kajoia. Fermin asperturi dago, ez daki zer egin. Armairutik atera ditu han gordeta dauzkan jostailu denak. Begiratu, urkitu eta utzi egin ditu. Robotak, espazialontziak, joku elektronikoak. Eta irratiz gidaltzen den autoa, baina beti bezala pila gastaturi dauzka. Erdaki zertan jolastu. Bakarrik dagoenean aspertu egiten da Fermin. Gorkaren etxera joateko baimena eskatu dio amari. Gorka bera zotarra da, Gorka ez dauka jostailu asko. Baina kasoi handi bat dauka, eta han erraz kabitzen dira biak. Fermin eta Gorka gauza berriak asmatzen aritzen dira beti. Era askotara jolas daiteke Gorkaren kasoiarekin. Oraingoan kasoia zera da suhiltzailea. Eta orain berriz pirata. Ainarak ere Gorkaren arreba jolas egin nahi du. Oraingoan kasoia zera da. Mari Errauskenena bezalakoa. Eta gero zera denda. Orain Fermin, Gorka eta Ainarak beste joku bat asmatu dute. Zer ari dira egiten? Egizu jolas, zuk ere beraiekin. Pentsa ezazu zer gehiago egin daiteke Gorkaren kasoiarekin. Ongi ibili al zara Gorka eta Ainararekin? Bai, ama, Gorka kasoi handi bat dauka. Bal, dakizu zer egin dugun kasoiarekin? Suhiltzaileen autoa, piraten ontzia, Mari Errauskinen karroza, denda bat eta kopazulo bat eta... Irakurleak. Xabi. Beñat. Andera Beijón. Asier Soto. Natalie. Asier Ocon. Markel. Ander Sain. Luken. John Menchaca. John Vivas. Maider. Laura. Javier. Oyer. Sara. Gloria. Aimar. Enara. Ane.